Bueno, egun on, dan hori, eta eskerrik asko igande goiz batean hemen gurekin egoteagatik, eta noski, ongi etorri. Eskerrik asko. Plazer handi bat, Patxi Bartez, Aldieroa, eta Miren Gaztainaga, ditugu gaur ondo dakizuenez gurekin. Eta bueno, ezakit aurkezpenik behar duten, baina, bueno, behitzat aipatu beharko dugu, ez da nobedadei loturiko zerbait, Gogoeta plazakoa, baina, kasualitatez, aurten biok dakazue liburu bana, Zaldieroak, Derrerum Natura 7, dagoeneko, elkarren. Antologia. Antologia. 7. Noiz izan zen lehena? Dela 12 urte. 12 urte. Bai. 2 urte batatze ditut. Bai, 2 urte pasa, inuen lehendabetzekoa, eta orain 7. Bueno, eta gero, arratsaldean ere, ongo zara estanean, norbetek nahi baldin badu gero berarekin egon, eta Miren Gaztainagak estereo plazaratu duzu, zen moduz esperientzia. Oso ondo, ederra. Lehenbiziko aldiz liburu batean aktore izan da, ez? Bai, ze batean izan da nolabait islatu lan personal bat estenikoa, batean liburu batetara eta bai izan da aldatzea registroz, ez? Eta ariketa polita izan da, hausnarketa ariketa polita. Bueno. Bai. Eta, bueno, esan dugu igande goiza dela, galdera arras batekin esiko gara, zenbat kafe hartu dituzue, honera etorri baino lehen? Bat. Bakarra? Bueno, nik 3 hartu ditut. Bi hartu ditut. Etxean bat eta gero bestea. Bueno, gaur, egongo gara solasean, nik esango nuke, momenturen batean inork mostu nahi badu eta zozer galdetu, beldurrik gabe egitea, lagun artean egongo gara, eta, bueno, saietuko gara bi sortzaile hauen munduetan murgiltzen, eta, bueno, hemen ekarri ditugu galdera batzu, baina ez dira prescindibleak dira guztiz, beraz, esan dakoa. Zuek ere nahi zen ezkero animatu, eta, bueno, gaina, beraiei pasadizkio lehenago galderak, eta justo ondo hasteko saltatu egingo dut dizuedana direktamentien. Hasieran pentsatzen nuen egitea hasteko igual galdera absurdo batzuk. Bai. Baina aitortu beharra dakat ez naizela gehiegi inspiratu, orduan kontrakoa egingo dut. Okurritu zaidana da egitea niri normalean behintzat egiten dizketenan gehien gorrotu dituan galderak. Ondo. Eta, bueno... Primera, noier. Oso, ustot, originala izateko, igual, justo ez originala izate dela originala. Aurrera. Ez konduan nago, Patxi. Ez da ni ere. Zer eramango zenuke irla desertu batera? Ai, ze pena. Benetan. Irakurri nuen erantzun bat, eta guaik ez daukat gogua. Nik internet eramango nuke. Bai, akabo, hor aportu dizkida eskemak. Horan ez zinateke isolatu egongo guztiz, ez? Hori da, bai. Hori, interneta ere emango zenuke arkatza baino lehenago? Niego naiz, ez naiz egon uarte isolatu batean, baina jaia esperientzia bera izan zen. Egiptora joan ginen, hartu genuen txalupa bat buzeatzeko. Nik ezakit igeri egiten, orduan nik ez duen buzeatu. Orduan, egon nintzen ondartzan, deus ere egin gabe, ondartza soila, ez zen deus. Zen, zamortu duan egotia bezala, baina itxasonduan, ez? Eta zan nuen, hau, ni ez noa uarte batea isolatzea ni palo. Patxi, a ber, ez que zu zara komizidadea nahi gabe ere, zura bizena uarte da. Bai, hala. Hau prestatu ez dago? Eta ez dakizu igeri egiten. Eta nire aita zen uarte, eta beak ere ez zekien igeri egiten. Ez ginen uartetik gatea horregatik. Claro. Bueno, edo modutan interneta eramango zenuke arkatz bat baino lehen? Adibidez, papera baino lehen? Interneten marraztu ezakezu. Bai, seguro nago, webgune bat dagoela, nun marraztu ezakezu. Bai, seguro. Bueno, eta zuk zer eramango zenuke? Nik igual mobila adikzio gutxagatik antzazkenean dakagun gaitz, baino hola planteatzen berari entzuten, Zentzun zaitu daren esan dut, nik uste justu interneta izango zala, aprobetxatuko nukela benetan deskonektatzeko, baina egia da adikzio izugarria dakatela, eta hortik erantzute dizut, Eta bestera ze, konpainia hona etortze zait, igual bakardade eternu horrek alako bertigoa matitelako. Bai, konpainia hon bat. Konpainia hon bat. Honek ematen du, txistera ematen gaitu, zu aktore izan da, konpainia hon bat edukitzea importantea da, ez? Talde lanian eta ibiltzen ganez, azkenean alako dependentzi hori, baina... Izango zen, gorteko konpainia honena. Bueno. Oier on fire. Ja, jarraitu ezak txisteak egiten eta nire geratuko. Beste galdera tipiko maitagarri horietako bat. Noiz hasi zinen marrazten? Zure adinea, guztetatzen du. Txekitan denok marrazu dugu, orduan.
Eta kontzientzia batekin? Kontzientzia batekin, bai, eskola liburu batzutan, historia liburu batzutan, ni historia zalea morratua naiz, eta ja egiten ditu nire kritikak, nire jartzen nizkien bokadiluak pertsona haiei, erregei, erretratoei, eta ja hor hasi nintzen, bai, hor narrazioan, nik gehitzen nion narrazioa liburuari ez. Bai, hori oso kontziente izan zen, bai. Ez dakit adinakin, gazte, ez dakit, EGB-en. EGB. Hemen denok dakizue zer den EGB, ez? Bueno, ja jende asko, bueno. Bai, hemengoak, bai, bakite. Eta zeuk miren, noiz hasi zinean eta... Azkenean eskez, nire, txikitan, azkenean zer da, antzerki jaiki ere zer da, ez? Beti dakazu, jolastian eta sortzian eta gorputzan ze hori ez? Plazer hori txikitatik dakazun zeo zer da, eta egila da igual antzerki jaiteko erabaki join iguazenaz, apuntatutan egon alako akordoi klase batzuta bere garaian solfeo eta akordeon da egiten genituen alakoak ez, eta behin goatzenaz erabaki hartu nula ez akordeoa etzela neria, nikoi utzi nahi nula eta antzerki jaitxien hasiko nitzela institutuan. Eta junitzen irakaslean gana, esan bitu mertxe zan beha, hola, erabaki sakon bat hartu duen pertsona bat bezala, utzi berret akordeoa eta antzerkia egiten hasi bernaz, eta klapak bueno, zer ez? Honezako hor internamente izan zen, zeo zer, hola, erabaki potente bat, orduan igual instituto garai hortan, batxiller alde hortan. Akordeoia, Igerik eta egiten zuen? Ez. Ez? Igeri egiten badakizu? Bai. Zuk akordeoia jotzen? Nik gitarra jotzen. Bueno, bai. Osea, musika, orduan, bilok dakazue esan dezagun, askotan gertatzen da, ez? Kulturan edo artean da bien jendeak ez diola gauza bat bakar batek erakartzen, ez? Zuen kasua bada hori ere, orduan. Bada, bai. Osea, antzerkia eta irudigintza... Bueno, ni izan barko nintzen pianista hundi bat, zen txikitan, esan nion amari, nahi nuela edo gitarra, ikasi edo pianoa. Eta amak esatzen da, kita. Eta ez zian, ez apuntatu gitarran, ez pianoa erosi. Nire make berdina intzun, Amen momentua. Amanik arte dramatiko ikasi nahi dut. Eta amak esan zian, miren, hori ez da karrera bat. Eta ni, bueno, arte derrak ingo jut. Eta arte derrak ditu, momentu hortan 18 urtekin zabiltzala ez, bilatzen zeo zer. Bai. Oain, apuntatu nez musika eskoletara, eta gaina, oain dela biegun esan nion amai, ama, me apuntaba musika, a buenas horas esan zian. Ez, baina, bai, 2 klase jaso ditut eta oso gustora na. Bueno, galdera topikoekin gutxi falta dira, Buen animo, azko. Gero nahi bezu gauza segi buruz hitzei izako, edo ez. Zu, miren, aktorea zara, baina zertan egiten dezu lan? Zertan ez tegoen lan. Inoiz egingo zitzuten galdera hori, ez? Izugarri, eta etxian lehengo lekua, Nik askotan da, bueno, noiz aterrizatuko ezu, noiz hartuko ezu lekua, hola fundamentozkoa, ez? Eta beti da, une oro, demostratu behar azkenean itxendezun hori lan badala, eta benetan haizu. Osa, ja, oendik demostratu behar aldeu zeo zer, ez? Askotan, lan, zorionez aktore lanetan ibiltzen ez, baina da, aktore lana oso anitza izaten dela. Ez dakit, tamalez edo zorionez? Alegia, aktoretza gauza askotan egitea, esan nahi bat, zinema, telebista edo... Bai, klasiak eman, taller bat eskaini, holako elkarrizketa batean parte hartu, ez? Azkenean oso anitza dela. Eta horrek ere, bueno, itezatxula malgutasun batetara egokitzia, ez? Nola baina, ondo interesantia da. Eta zuk, barkatu, beti horrelako sortzen zain zalantza, irudigile, marrazkigile, ilustratzaile nola definitzen duzu zure burua? Bueno, ni, bai, marrazkilaria. Baina nire etxeko txokuan narrazio gilea edo. Bai, nire etxean nik daukat nire buruan narrazio kontalaria. Eta kontalaria zara, baina zertan egiten dezu lan? Ba, marrazki egiten, eta lan polita daukat. Eskerrak lan polita dudan, bai, zen egunio daukat zeo zer polita iteko. Gero igual ez dateako oso ona edo geniala, baina pentsat aukera badut. Eta pentsatzen dut, biok pasako zenituztela faseak, zinetan ere, zuen lanbideaz kexu izan zareten, edo aldarrika ibili zareten, ez dakit, orain den edo orain baita ere, baina askotan errepikatzen den beste gauza bada, behintzat gustatzen zaizuna egiten duzu, ez? Bai.
Bai, zorionez eta tamalez, egia da, gure baldintzak ez direla munduko honena. Nik beti esaten du, ni bohemioa naizela oraindik ere, naiz eta adin bat izan. Baldintzak ez dira honenak, asko hobetu beharko ziren dexente. Baina, bueno, gero bukaeran esatu zu, baina, bueno, bentsat, eman duzu bizitza egiten, zozer polita ez. Nik esate bateako oso garbi nuen, gazte nintzenean ez nuela, bueno, nik nahi nuen kazetaria izan, eta hainbatean izan naiz, naiz medio batzutan, baina oso argi neukan ez nuela fabrika batean lan egin. Eta niretzat Iruñakua izan da, niretzat referente nagusia zen Volkswagen, ez? Eta Volkswagenen daude goizeko turnoak eta gauekuak, eta nik nire buruaz nuen ikusten gauez kotxak pintatzen, hori niretzat nahiago nun pobrea izan, oso ondo kobratzen dute, eta izan ditut adiskide asko Volkswagenen, baina nahiago nun pobrea izan Volkswagenen lan baino. Eta zuri askotan esan dizute hori? Bai. Ez kexatu, bintzat gustatzen ez dakit. Batzutan bai bestetan ez nik, aipatzen dezuna baita ere zorionez eta tamalez hori bizi izan dut, ez? Baita ere, klaro, asko gustatzen zaizun zerbaitetan zabiltzanean, askotan ere amaitzen dezu gustatzen ez zaizkizun lanak egiten hortaz bizi zarelako. Eta nik nire buruari galdetu izan diot igual askotan baita ere, hau da ekuazio perfektua edo igual momentu batean diru iturria beste leku batetik etorriko balitz, horrek ere seguraskinik antzerkiarekin edo interpretazioarekin daukadan harremanare aldatuko luke, ze apur bat bihurtzen zara diru horren, claro, esklabu, ez? Nondikan, eta egia da, harremana ofizioarekiko aldatu egiten dela, eta zueren nolabait posizionatu inbertzarela, eta batzutan ikusten dezula zure burua apur bat jokoz kanpo edo leku estraño batzuetan hori dalako zure harremana bizizarelako, gehien gustatzen zaizun horretatikan, ez? Eta hor badago konfliktoa, tarteka. Bai. Bueno, ja hasi gara pixkanaka murgiltzen, gai potoloetan, serietan. Bueno, interesgarria iruditu zait, aipatu duzuna, kontalaria, edo justu, aipatu dugu hasieran, bilok dakazuela liburu bana aurten Durangoko azokan, eta kasualitatez, bueno, interesgarria iruditzen zait, liburua lotzen dugulako askotan hitzarekin, idaztearekin, eta zuen kasuan, batetik antzerkia, gainera zer eta estereo pieza bat ez dakana apenas hitzik, liburu bilakaturik, eta zure kasuan, baina aipatu duzu kontralaritzat duzula zure burua, iruditatik abiatuta, eta bueno, hitza egon badago, zer da hitza zuentzat, ez? Gainera liburutik zatoztela Durangoko azoka honetan, zer da? Hitza da dena, niretzat irudien aurretik hitza dago baita ere. Bai. Pedante jarrita, Biblian jartzen duen bezala, hasieran hitza, ez? En el principio fue el verbo, hola ikasi nuen ni, hitzat. Eta bai, baina eske zure gidoia bidali dezenunean esan nuen, bai, eske antzerkian bai, ez da irudia, baizik eta hitza. Igual hitza dago, momentu batean, zuk esate duzun bezala, ez badago hitza eszenatokian, baina hitza dago gure barruan eta zuk irudiekin atatzen duzu, baina hitza da beti. Eta irrati saio batean esate bateako, ez duzula irudirik ikusten, hitzak atatzen ditu irudiak zu gandik, ez? Eta esate bateako ni asko gustatzen zaite, nik antzerkia ez dakit, oso antzerki gutxi ikusi dut, eta zinema ere oso gutxi, hortan naiz nahiko paleto, argatuko dira zue, itzaleko dut. Baina esate bateako gustatzen zait pelikuletan eta antzerkian iristen denean mezulari bat, ez? Iristen da mezularia eta azten da gauza kontatzen, ez? Kondea bere gudarostearekin mendia zeharkatzen aizenean, erasotu dute, eta besteak, da hitza, ez dago irudirik, irudi guzti horiek gudarostea, mendia, erasoa, dena dago gure barruan eta mezulariak atatzen du. Eta komikian, nire komikietan bentsat, bai, irudiak daude, baina aurretik dago hitza, bai, beti. Ez da zu irudikatzen hitzik gabeko komikia, zure kasuan? Nire kasuan ez, badia portento batzuk horrelako gauzak oso onak egite dituztenak. Lehengoan ikusen nuen bat izugarri polita. Baina nik ez, ni hitza daukat beti, bai. Eta zure kasuan, Miren, zer da hitza? Ni pixkan naz, hasieran hitza baino hasieran gorputza. Nire herramienta igual
bapatekoena gorputze espresioa izaten da beti. Nik hortikan sortzet askotan irudiak datorkit asko gogora, ez? Eta egia da, azkenean oso hurbil daudela bata bestearekiko, eta batek bestea sugeritzen dula, ez? Hori ados nago zurekin. Nik egia da sortzerak orduan, gorputza da gehien juten zaidana, edo irudi bat nola taula gainean jarri, edo nola espresatu, ez dakit, irudien bitartez asko funtzionatzen eta gorputzaren espresioaren bitartez. Badago aktore mota asko traba egiten dionak hitzak, ez? Tradizio bat da, hitzarena antzerkian eta testutik abiatzea, beste tradizio bat da guztiz kontrakoa, ez? Eta aktore asko borrokan hitzak entzeko, ez? Bai. Nik alako, nire naturaleza lakua da. Igual badago aktore asko dago izugarrizko jarriluaz dakana, o hitzakin abilezia handia, eta nire esparrua gorputza da gehiago hitzarena baino. Hitza beti da konkistatu beharreko leku plazentero eta zail bat. Eta, adibidez, Estereon, hitzera eraman duzu gorputza, ez? Hori nola... Bai. Traumatikoa da hori? Hitzera pasatzea? Egia da, begira, hitz gabeko lan bat egin ari izanula, baina, azkenean behar izan batek ere eraman induen hitza ekartzera, ze, ez dakit behar izan hori izanuen baita ere, ez dakit. Baina bai, askotan bien arteko harremana dalako estena gainean gertatzen dena, eta igual horren ohituraz ere, hola sortu nun. Eta, Patxik aipatu du, antzerki askorik ez duela ikusten. Igual horregatik, ez dute hitza ni bezain bat maite. Gorputza maite dute, horregatik ez dute ikusten. Eta zure kasuan, komikia? Komikianik tarteka bai, ez naiz oso, ez ditut irensten komikiak, baina bai, nik beti fantasia personal badakate margotzearekin eta beti noizbait helduko dio dala horriz. Egia da antzerkiaren munduan askotan taldelana dala une oroko lan hori, ez? Beti gabiltza inguratuta ez aizen bat personan inguruan adostasunetara iritsi behar rauta, ez? Eta fascinantea da, baina askotan bakarreko momentu bakar horiek, ez? Bazuek dazkazuten dibujanten tarte horiek zuen kuadernotan eta nik arte ederrak ikasi nitu eta beti da berritzuliko naz, igual marraztera zure esparru intimoago batetara, ez? Eta nik horri asko inbirila ematea zuten zeo zer da, bakardade puntu hori. Ezko oso interesgarria gara. Zuri, berak esan duena, justo honi buruz egon gara hitz egiten lehen kafe bat hartu dugu lehenago, eta gai hau atera da, ezta? Antzerkia dela talde lanean oinarritutako zeo zer, eta komikigina, edo idazleena, edo kontralariena askotan bakarkakoa, ez? Zuri hori entzuteak zer ekartze dizu gogora? Talde lanera, bota ezu faltan, adibidez? Nik antzerki obra bat egin nuen institutuan, eta oso ona, kalitateko obra bat. Boro Vallejoren El Tragaluz, egin genuen. Nire pertsonaia zen, kontatzeko modukua. El Tragaluzen, obra guztia da, etorkizuneko zientzilari batzuk, flashback batzuk aurkezten diete publikoa. Orduan, ni nintzen etorkizuneko tipo bat, futuristaz jantzita, ginen bikote bat. Eta zertzen ginen jendearen artean, gure aulkietan jartzen zuen, reservado. Orduan, karo, zen institutotako antzerkia. Orduan, imaginatu, sartzen diela, nizer berreun gazte garai hartakuak. Eta gero niz esertzen nintzen, joaten nintzen propio esertzera, itzalpean, zertzen nintzen beraien artean, eta argia pizten zenean, karo, aldamenekoek egituzuten, Dios mío, me va a tocar. Eta hori nire altxatzen nintzen, eta deklamatzen nuen, lo que vais a ver a continuación, eta jende guztia zagoenako jonatu da. Eta jode, disfrutatu nuen. Ze, lehen da bezikoan zaude urduri, baina gero eta gehiago, nabetzen duzu, hitzaren indarra, zen nire gorputzakik ez duen deusen egiten. Seguru baietz, uste zenuna baino gehiago, seguraski. Eta hartzen dituzu zure momentikoak, segundu batez, xiltzen zara eta jende guztia dago. Ordu. Eta ez dezu faltan botatzen? Talde lana indut. Baina jendea, gaur egun, zure lanbidean, botatzen duzu faltan momenturen batean? Nik botatzen, nire oantxe bertan krisian nago. Nik gugara, pizka bat, ertarua, manuskrituak egiten zaituzte monjeak bezala, hor gaude atril batean, bengidoia duzula, marrazten duzu, gero tintatu behar da, gero eskaneatu behar da, gero ordenagailuan kolorea eman,
Da oso lan, bai, bakarra, bakuna, eta oso isolatua zaude. Eta bontxe bertan egia zen, egingo nuke, zurgin batekin egingo nuke bekario lana edo beste gauza bat, edo zen gauza. Hori da sortzailek askotan esaten duzuen zerbait, hartuko nuke, egingo nuke lana, ez dakit liburu zain, hartuko nuke, eta zuk ere olako Bai. Ni duela urte pare bat, eta oin salduko dut nire liburua, baina gure ikuste duzu, 2 urte hauetan egin duzun lana, eta esatu duzu, oso, bueno, ai gara, zoz ere ai gara ematen, eta sortzen, eta, bueno, ondo. Baina, krisiak ere baitu, noski. Hombre, bai. Eta zuen krisitan zer izan nahiko zenuke? Nik azkeneko aldiz, aurrezkuntza ikasten hasi nintzen, halako krisialdegoetako batean, ze banakan, ez dakit zan, zeo zer terrenalago eiteko beharra, o beste esparru bat eta juteko beharra, baina bada, hola, oxigenatzeko behar bat, eta hasi nintzen ikasten, goi mailako ziklo bat izan zen, da 20 urteko jendiakin, primeran. Batean hasian halako bertigua, eta beste harreman batzuk sortzeie, beste esparru bada, eta haize pile bat hartu nun. Lanian jarraitu nun, baina bazan, beste leku batian sartu nintzen. Eta, bai, sartzen dialako krisialdiak. Ze, nekatzezea batzutan, bai, nekatzezea. Gu aktoreon kasuan ez dakizu nola bizi dezu, baina, klaro, gu une oro da, estrenatoki batetari gotzea, pantalla batean irtetzea, ez? Eta esponitzen egia gure burua, une oro, eta, hor lanketa personala bat inberrezu baitaren, nolabait apur bat zentratuta egoteko bizipen abekin, ze, batzuk die fuerte xio, bestia baino, ondoak izuten bezala. Eta, klaro, azkenian, eta esposizio hortan azkenian, batzutan gogoa dakazu, egoteko ez dakit, laugarren plano batian, ez dakit zeiten, eta zure, hortxe ez, zure gelan, tranquil. Antzerkenean, nik kasuak izan zen oso gogorra, ze ni errepetizioak ez zaizki gustatzen. Daukat mania bat. Eta, claro, nola jarri ninduten aktore bezala publiko artean, nire obra ikusi nuen beti, ikusi nuen obra bera 30 aldiz. Zen, gainontzeko aktore egiten zuten bere papera, eta gero zituzten bere atxedenak, atzekaldian, ez da? Baina nik ez, nik obra guzia behin, eta berriz. Ezagutzen ditu aktore guzien hitzak, ja, banekin zer esan behar zuen bakoitzak. Aspertu nintzen desente azkenean, bai. Eta askotan eman genuen. Batzutan gertatzea, Aspertzen gara batzutan, bai. Ignaziara gurenekin egin nuen, famatua da, Bianako printziaren saria eman diote bere karreragatik. Izan zen irakasle bat, oso ona, nik izan dudan irakasle hon bat, eta urtero egiten zuen ikasleekin antzerkia. Eta orduan urtero, baina jartzen zuen, benetan denbora eta kalitatezko antzerkia. Bueno, nik ikusi ditut, ni joan naiz antzerkira, bere antzerkiak ikustea, institutoa utzita, pentsa. Normalean ez ara dituten ni padioz. Baina... Patxik aitortu digu antzerki egin duela, zu arte derrak zituen, eta zure harremana marrazketarekin adibidez? Oso politia da, benetan. Marrazten duzu? Bai, marrazten dut, bai. Ez eta asko marrazten egila da akuarelakin da ibiltzen aztarteka, baina senditzet binkulo politia dakatela marraztiakin, baina denbora ez dut hartzen. Nik uste dut prokrastinazioko garaia hauetan ez, beste 10.000 gauzeta engantzatzen azela lehenuo, baina beti dakat ordazkan erakuera elatxuak, nire zea pinturak, ostetut pinturak, horriak, hor dakat dana. Bueno, hori da politena, Ze xopina, ez? Kuadernoak eta pinturak... Ez que, ni oso zalian az kuadernoa eta poliak eta... Baina, geho, nahi kostatzen zaiten asko, lehen aipatu duzu, asko kostatzen zait pentsatzia, zer marraztu behar dudan. Adibidez, da, azten naiz marrazten, eta marraztu ala forma hartzen di joan marrazkilea. Zu petxatzen zu lehenu, ez? Igual, zer den marraztuko dezuna. Neri hori oso zaila ite zait, oso zaila. Hor bakizu, daude metodoak, ez pentsatzeko marrazten duzunean, eta hobeto marrazten dugu. Bai, nik ez dut seguran garatu hoi, bakarrik, deno bezala, telefonoz hitz egiten ari garenean, ez da? Eta gero kolgatzen duzu, zen, karo, egin duzu kontzienteki beti jotzen dugu, betiko gure prototipoetara, gure erritmo visualetara, gure proporziotara, betiko ora, ez? Baina, gola zaudenean, gero, lenguan agenda batean ikusi nun, Picasso imitatzen egin nuen nik marrazki bat, eta, jarriko dut Twitterren, ikusiko duzu. Bihar bertan jarriko dut Twitterren.
Eta egin nuen telefono zitzegiten nuen bitartian. Hori, nik esaten diazue, imitatu Picasso, eta nun zer asko txarragoa, seguro. Eta zuk adibidez, kuriosidadia, zuk tirak eta itxaituzunean bakazualako bete behar bat igual zure estilua mantendu berdezula, ezakit, marrazki mota bat, o emate jozu permisua zure burua igual beste estilo bateko zeitekua? Ez egiten dut, bai, ni estilua gehien bat, bai, ez dut, bai, naiz nahiko, bai, karka. Baina nahi hori dagoazulako konservadorea zara, oso ondo. Alde horretatik, bai. Baina aktoreakin ez da gauza bera gertatzen, hau da, aktore guztiak ez dira Clint Eastwood bere pelikuletan bezala personajea aldatuta ere beti Clint Eastwood dela. Baina ez aizatikan iruditzen zait trazuaren latikan beste autu bat izan aldezakezula. Gero egian ez, hau ez etorren beste kontrolatzen. Baina igual esatezula, bueno, a ber, trazu aldetikan, nola azkenan aktore horrena gure gorputza da gure komunikatzeko era, azkenean zuzaren gehiago, trazua da igual apur bat distantzia handiagoa dago, zuta trazuaren artean, igual nitan ere gorputzaren artean, baino agian, ez? Litekena da. Dakit, oso Altuan pentsatzen ez. sakona da hori, ez dakit. Bueno, hartuko dugu 10 minutuko atxinaldi bat, pentsatzeko oso, honekin lotuta pixkat eta iruditzen zait, badaudela puntu komunak edo bintzat, nik galdera hauek prestatzeakoan, joder, batean ikusten ditun loturak, ez? Eta beste bada, niretzat, personajeen presentzia. Zure kasuan, zure lana personajei loturik ikusten dut erabat, edo agian egunerokotasuneko lanetik hori da nik asko jasotzen dudana, ezta? Eta zure kasuan ere, bueno, antzeslan asko aipatu ditzakegu, baina estereo bera, pieza bada zeinan gutxienez lau gorputz esan dezagoen, ez dakit personaje, bai lau gorputz asaltzen diren, ez? Personaje, zer nolako harremana duzue personajeen mundu horrekin, ez? Edo zein neurritan laguntzen dizue zuen sormenean, personaje berauek. Bueno, lagundu, bai, nik gai diferenteak tratatzeko, pertsonai diferenteak ditut. Baina ez dut asko sakontzen pertsonaietan, gehiago sakondu barko nun. Ikusten ditudan, pelikuletan pertsonaiak esate bateako, ez direla, badituztela matizak, bueno, ez dakit. Hori oso interesgarria irutzen zait, esate batako, ez dakit, House doktorea esate batako, ez? Da, mediku general bat, jende guztia konpontzen du, baina bea bere burua ez daki konpontzen, ez? Edo lako sutiliziak, ez? Zate duzu, zegona, ez? Edo Sherlock Holmes bat, delako kainomano, edo heroinomano. Opio erratzen du, ez? Bueno, heroinomano. Eta olako gauzak, ez? Eta nire pertsonaiak dira de TVO. Ez dira lauak, alde horretatik. Erabiltzen ditut gehien bat, gai bakotzeko, izateko, ez? Irudi diferentiak. Ez beti egiteko irudi bera, ez? Eta zeuk, ze harremana duzu? Klaro, azkenean nire guk personaiek egiten dugu normalian lan, bueno, duela gutxi egin dugu orain Enekorekin batera eriotza bikoitza antzezela eta hor gu gara estenatoki gainean gaudenak, ez? Hoi trampa bada ere, ez? Bueno, existitzen da hori, rekurso bada, beti da personaje bat ere, ez? Bueno, bai, hori baita ere, hola behitzen baldin badegu egia da, azkenean guk ere gure personaje txikia, hemen ere personaje bat gauzatzen ari naiz da, ez? Hori ala da. Baina oso kuriosa da, harreman polita sortzen da personaiekin, ze batzutan zu sortze dituzu eta beste batzutan besteek ekartzeizkizute. Eta lagun batek esaten zian, miren, ez da kasualidadia sekula, ze personajea lantzia tokatzen zaizun, ze askotan kointzidentzi pila bat emateie, zure bizitzan izaten dituzun, bueno, ez dakit, hausnarketa edo bizipen, eta bapatian da, personajea tokatu, eta ezin desin etxe, benetan, olako kointzidentzi pila bat tokatu zaizkit, behin bakarrizketa bat izanun, oso potente izan zala, nik etxean bizipen personal oso potenti bat bizizanun garai batian, eta bapatien bakarrizketa horrek kontatzen zuen, era bat, nire etxeko bizipena. Eta era berien esan, bueno, imposiblia dau. Irakurri eta benetan, impresionatuta, eta era berien izan zen, kriston aukera, lantzeko, modu personalian, ez da esango izuet, egia da askotan lana, erramienta bihurtzen dela, zuk bizitzeko gauzak gestionatu izateko, eta distantziamentu horrekin, leku eman eion, gai personal horrei, eta azkenean harreman hau badakazu baita ere personajiekin, ez? Eta kuriosua da, zuk sortzetxuzunean ez ze behartuzun, nik adibidez estereorekin izugarrezko beharranakan gizonezko bat itekua. Eta oso gizonezko desfasatu bateaz hitzaidan, baina beharroinakan, eta gizonezko hainun, eta oso empoderatuta sentitu nintzen gizonezkoi gauzatzen, da zure burua ere ezautzen juten zea, alako bibentziekin, ez? Nola baita?
Asko aldatzen da, beraz, enkarguz egiten dizutenean personaje baten Bai. eta gero zuri ateratzen zaizuna, ez? Bai. Zer gaina orain pentsatzen ez du pertsonalki egin dituzun lanetan eta euligiron edo eriotza bikoitzan justu dira neko ez personaje, ez? Gehiago da, barrutik ateratzen zaizun gorpuzkera bat personaje bat baino gehiago, ez? Energia igual egia da, igual beste lanetan aukera hori eman ez diatelako, ez dakit, edo ez zaidalako suertatu, bakarka uzten autenean atatzen zaitelako agresibidadia esan, o beste indar edo beste presentzia batzuk lantzeko behar bat, hori bai. Igual baitare genero aldetikan horren emakumezkoak ez direnak, eta nahiz da emakume izan, behar hori ere baduka delanik, nola baite beste indar edo beste energia batekin estenan egotekoa, ez? Eta zeuk, egunerokotasunari hain lotuta lan egingo ez bazenu, horrelako personajeak sortuko zen dituzke? Edo Mirenen kasuan bezala berak aukera duenean zozer pertsonala egiteko beste erabateko personajeak izango lirateke? Ni horretan, ez nahi zona. Zaren zeiz besteen pertsonaiak. Bai, egia da, bai. Ni pertsonaiak osatzen ez nahi zona, ez. Bueno, a ber, egin ditut pilo bat eta batzuk egun dira maitagarriak, bueno, baina ez dakit, ez nahi sentitzen hor bereziki abila, ez. Beste gauza batzutak igual, igual idei zail bat, esaldi batea ekartzea, holako gauzetan, igual, bai, horro ongi egiten dut lan, baina pertsonaiak fintzen ez. Eta ala ere, ez ezu faltan bota izan, azken urteetan lan dituzun personajen artean etortzen zaizkit batzuk, gaurkotasunari lotuta dauna denean desagertu egin direnak, ez? Ez dituzu faltan botatzen personaje batzuk? Bai. Patxi López utzi zuenean lehendakaritza, pizkat pena eman zea. Gero atea izan da beste batzutan, zen Madrilera joan zen, eta han ere famatu zen, parlamentu buru zelako eta hola. Eta hoindik eman zidan aukera berriro marrazteko bosbider edo. Baina hoin berriro joan da iluntasunea. Aber jartzen duten Kataluniako president. 155 horrekin, niretzat izango zen, hotxa. Zu bota ezu inoiz personajaren bat faltan? Bai. Bira bat amaituta edo... Bai. Bizitzea hor barruan, ez? Bai. Adibidez? Ni goatzen naiz, estereokin pasa zait, orain berriz ez suerte daukat egin alizatekoa, eta nik garai baten egin genuen antzerkiola imaginarioan Mundopolski erreboltaren ziaboga, eta zan olako, personaje bat zan, ez da, no esplikatu, energia pila bateko neska bat, eta historia horri ere, lanei maitasun hartzen jozu, eta kariño berezia. Eta bai, holako revoluzionaria papel polita zan. Asko ari aipatzen egunerokotasuna, batez ere Patxiren kasuan, badut kuriositatea, zer ematen dizu eta zer kentzen dizu norrek, ez? Zer? Egunero gaurkotasunari begira lan egin behar izateak eta horri lotuta egoteak. Ez dakit lotura den edo trampolin bat nolabait esateko sorbenerako, ez? Hambe, lotura da. Nik ez ditut aurreatzen gainean, nik zintak horregatik. Eta, jai egunak ez ditut lotzen, gutxago atatzen zara etxetik, eta alako gauzak, ez? Jai egun gutxago dituzu. Eta ere, zen arun batan ere entregatzen dut. Ezagit. Zer ematen dizu? Zer ematen dira? Honean? Bueno, nik kazetreitza beti da nik gustatu izan zait, eta eguneroko aktualitatea jarraitzea beti da nik gustatu izan zait. Eta hortik lana izatia, hori ematen dit, ez? Soldata bat ematen dit. Hori esan behar nuen, bestela oso zaila da komiki gintzan, ez bada horrelako lan bati lotuta. Oso zaila da. Hasierako galderara bueltatuko ginateke, ez? Hori da marrazkilaria zela edo kontalaria zela, baina zertan egiten dezun lan, ez? Kasu honetan zu lortu duzu behintzat horren bitartez. Ezagutu nuen gazte bat Katalunian, sumisoen afari batean, azkari batean, eta behazen artista, eta jakin zuenean ni marrazkilaria nintzela, esan zian, eta nun gaitu zu lan, publizitate agentzia batean, ez? Soldata bat izateko, eta nire adizke batek esan zuk, ez, artista da, egiten duna. Eta orduan kontatu nintzen, bai, egia dela, abantela hori badut, bai.
egunerokotasuna antzerkian, lanari dagokionez, zientzia fikzioa da, ez? Zientzia fikzioa erabatekoa, bai. Tarteka igual telebista, ezagite, serie batean sartzen zara, eta horrek markatzei zualako kontinuidade bat, baina gure kasuan, ez, da... Atzo justo lagun batekin hitz egiten egon nintzen horren inguruan. Dala, askatasun sentsazio alde batetik da, era berean, inestabilidade horren esklabizazio punto bat baita ere, ez? Da, unero zabiltza egokitzen, zure, bastakit, oitu ezina den egoera hortara oitzen saiatzen, ez? Eta dauzka bere bentajak eta bere gauza latzak, klaro. Hori galdetu behar nion zuen, justo, barkatu, zer den askatasuna edo prekarietatea, ez? Azkenean horretan pentsatzen zunean, zerk daka indar gehiago. Txampon beraren bi alde bezala dira. Egia da, aurrezkuntza ikasi nunean praktikak initun, da egia da, sartu nintzela lan batean, 8 orduko praktika betan, aur txikiekin, da oso gustu alde batetik, ez? Baina ikusin, jaztakit urte gehiagi, dara mazkitelako ondan, sentitu nunet, ez zala nire natura, horre otiana. Aber, noiz baitin berbaldin bat ingoetela eta problemi gabe, baina negia da gorputzak eskatzeitzela abentura, erronka, nola soluzionatu proiektu berri bat, ez da, egia da ja, zait, droga edo bizimodu edo bizitza ulertzeko modua bihurtzen dela. Egia da gure kasuan, une oro, talde berrietara egokitzen ari gara, proiektu berrietara egokitzen ari gara, eta bueno, bada, intensoa da oso, gogorrare bada, baina engantzatzeu. Eta azkenean zure izera berare hortara egokitzen da. Eta komiki gintzan, zer litzateke prekaritatea? Zure kasuan, egunero zabiltzalako, ez? Baina... Ni oso prekario izan naiz, ez? Nik beti esaten dut obra batean egin nuela lan, eta guzti, konstrukzioan. Bakarrik 2 hilabetez, baina konstrukzioan egin nuela. Prekaritatea gertutik ezagutu dugu, eta marrazkilari askok egiten dute beste lan bat. Komikiak egiten dituzte, baina egin behar dute beste lan bat, edo ostalaritzan, edo zen hau zen. Nik ez dakit noiz iritsiko dek errenta basikoa, baina iritsi beharko zen ja. Nik uste dut, gaina, hau, ontaz ez dut asko pentsatu, baina ez dakit gogoatuko zaeten edo jakingo duzuen, Nacho de Felipe, koskorrikuak, egin zuen gutun bat, publikoa, esanez, bera, nahiz eta oskorrin hainbeste urte zaritu, bera, guztiz prekarioa zala. Bere emaztearen soldatetik bizi zala. Eta jaurlaritzak hor eskua sartu beharko zula, eta ni ados nago erabat. Errenta basikoa iristen den arte, nik uste dut, batzuei eman beharko zietela, soldata bat euskara sortzeko. Zeren, eta hau serio esaten dute, zeren, azteko eta behin ez da dirua konparatuta beste gastoekin, eta bestaldetik euskaldunak azkenean dirua atatzeko merkatura jo behar duelako, eta merkatura jotzen badu, joko du gaztelera zeitera. Edo Frantziako lanak egitera, ez? Esate batako komikalari asko egite dutela Frantziaren, Frantziak dauka merkatu bat oso handia komikina, eta gure arteko euskaldun askok egite dutela, tintatzen dute, komiki oso egite dute, Lezotarra, Landa, Iñaki Holgado, Julian Rivas, eta Bilboko hauek goen zaizkit izena koloreztatzen Frantziako komikiak, edo zen gauzetan. Eta hori pena da, edo esate batako Ander Izagirre batek egiten du erderaz asko eta asko, baina, karo, euskaraz ezun merkaturik izango, apenas, Eta galtzen ditugu olako jende importantia. Antzerkiaren ikuspegitik ere, ikusten da hori, ezta? Oinarrizko errentarena... Nik, de hecho, errenta basikoa kobratzen hasi nintzen lanian, goatzen az eskatu nula, antzerkio lan inalizateko, eta eske, bai ez du lako ematen, azkenean apostu egiten dezu, baina, klaro, ibiltzen zea, azeak, ez? Kabalak iten, aber nola iritsi, bai. Azkenean agian bada ere prestigio kontu bat, sormen lanari loturiko lanbiden, prestigio kontu bat. Alegia, etengabe gabiltza gure lana esplikatu beharrean, ez? Edo aulan badela justifikatu beharrean. Batetan, zuri pasako zizaizu pila batetan, lana izango zari bezala, ze plazerrarekin dago binkulatuta, edo sormenarekin edo jolasa izango balitz bezala, ez?
hori badago... Bai hori, bai, eta gutxiesten da, bai hori egia da. Hori ala da. Baina, bueno, ez dakit. Lan guztiak gutxiesten diren bezala, ere, ez dakit. Jendea ere, bizi gara momentu arraro batean, nun ofizioak ematen du, ez dutela leno... Zeukaten lekua. Hori, zeukaten garrantzia, Gaiaz pixkat aldatuko dugu. Ja, ez dakit, ez nahi sari jarraitzen... Ja, bukatu da. Ni gustura egin naiz, baina zuek benetan edonork zeozer galdetu nahi zer eskero altxatu eskua beldurri gabe. Aipatu dugu, miren, zuk antzerkiaz gain, ni antzerkian ezagutu zaitut batez ere, antzerkiola imaginarioaren garaitika, baina egin duzu ere zinema eta telebista. Azken hauetan batez ere, publikoa falta motatzen duzu? Zer da zuretzat publikoa? Ez falta mota. Ez? Ez, zeren beste esparru mota bada, eta egia da, antzerkia, telebista edo, oso desberdina dira zinema eta telebista, baina badute intimidade punto bat, azkenean zabiltzala zure kidearekin lanean, tensio handiko momentuak dira bapatean intimidade estremo batetara eramaten zaituztenak, eta benetan oso bizipen berezia da hori. Antzerkiak ez duena. Eta gero igual, oitzen zara alako dinamika batetara, eta bapatean jartzen dizute estenatoki baten aurrean publiko pila batekin, eta karo, energetikoki beste leku batetara eramaten zaitu horrek, eta bizipen erabat desberdinak dira, baina dira partikularrak. Nola bizi duzu zure lanetik feedbacka, edo hartzailearen beharra, edo jendeak ze pentsatzen du egiten duenari buruz, jasotzen duzu? Bai, oain internete esker basko jasotzen da. Garai batean... Twitterren izan daiteke ez? Hori da, Twitterren egunero, zakit, 23 pertsonak edo, konpartitzen dute nik bidaltzen dudan marrazkia, hori bataz bestekoa, beste batzutan gehiago izan da, ez? Eta, bueno, hori polita da. Eta gero nik Twitterlarien, txiolarien, txioak marrazten ditudanez, hauek ere eskertzen dute, eta... Orduan, nik alde horretatik guztua naho. Nire mundu txikian, nire zean, badut errekonozimendua. Ondo naho, alde horretatik, bai. Beste puntu komun bat topatu duela, zuen bion munduen artean, da, nabarmen, humorea, eta humoreari lotuta ironiaren erabilera, hasiko naiz Mirenekin, claro, humorea, segun zehantzez landen, segun ze landen, asko aldatzen da, ez? Azken batean badagoelako hor beste talde lan bat, eta baina adibidez estereo, aprobetxatuta liburua atera dela, estelo gogoan hartzen badugu, bada lan bat bere garaian oso jende batek provokatzaileat hartu zuena, nahasten zituela jendearen barrenak, niretzat, ni beti hor ironia handia ikusi dut, ni horri batean humorea, ez? Eta autoironia asko ere, bai. Zuk uste duzu provokazioa eta humorea zentzu horretan nahastu egiten direla batzutan. Claro, eske bitu ze gaia ukitzen ari garen, ez? Nik uste badala... Eske azkenean, lehenari nintzen pentsatzen nola, askotan ere humorea emaitza bat baino erramienta bat dela, baita ere gestionatu izateko bat gauza. Orduan, nigoatzenaz, lehen gugunan izan genuen aktuazio bat Donostian, Estereorena, eta batek aipatzen zian, berez nahiko lan iluna da, zeren apur bat generoaren inguruan, apur bat ez generoaren inguruan hausnarketan dabilen performance bada, eta nolabait da, niretzako bai da, emakume gorputza izatearen zauria begiratzen hastearena, ez? Niretzako hori izan zen, 2009 urtean. Eta nolabait iluntasun hortan, zeren banituen personajeak lantzerako orduan behar bat, nolabait bai mugimendu aldetikan eta bai atmosfera aldetikan, nahiko estremo batetara eramateko behar hori izan nuen, edo bai mugimendu aldetikan, bai giro aldetikan, humora izan zen apur bat argia sartzeko modua, edo airea sartzeko modua, edo nolabait, ez dakit, arintzeko edo hori izan zen, niretzako, erramienta bezala erabili nun hortako. Zateko, zulo honen barruan, zauri honen barruan, eta ezin egon honen barruan, hemendikan heldu, ez? Tan bizitzan bertan niretzako humori askotan hori da, erramienta hutsa, egoerei aurre egin alizateko, ez, edo... Irudikatzen duzu zure lana humoreri gabe? Bueno, nik esaten dut, azken aldean ez dela oso humore egitea. Nire zintetan aserrea ikusten da asko. Bizi dugun giro politikoagatik, krisiagatik, oligarkiagatik, eta beste, Kataluniako giroagatik, ezagitzen.
Orduan humore egilea, bueno, bai, izan naiz, orain ezakit naizen. Bai, txistosillo, bai, graziosillo. Eta provokatzailea duzu zure burua, edo bilatzen duzu bakas provokatzailea, provokazioaren kontzientzia. Ez bat ere, naiz oso biguña, izan marko nintzen, gogorragoa alde horretatik. Oso biguña naiz. Bai. Gaurko zinta esatuetako izquierda ezkerra kritikatzen dut, eta da bizka bat gogorra. Osea, hau bidaltzen badiet beraiei, gaizki hartuko dute, seguro. Baina normalean ez nahi zain gogorra edo ez dut provokatzen gen beste. Zu provokatzaile sentitu izan zara? Zure burua sentitu izan duzurela edo jarri Bilatu gabe, bai? Bilatu gabe. Bai. Oso, ez da, batean, baina bilatu gabe, egia da provokazioa, ez dakit provokazioak ere berez funtzionatzen duen bilatzen dezunean. Iguale, bagizu, gauza guztiak bezala, gauza genuinoenak direla askotan provokatzaileenak, ez? Edo gauza inozentzia handia, ez dakit no esplikau. Inozentzia batetik abiatzen direnak edo behar izan batetik abiatzen direnak, batean suertatzen direla provokatzaileenak eta kuriosoa da hori baitaren. Edozein modutan, iruditzen zaizue, edozein gai landu daitekela humorearen bitartez? Ez, edozein gai ez. Ni baditut nire tabuak, edo jujuak, edo ezakit. Bueno, tabu, xakean esaten da, ukitu ez daitekeen pieza bat, ez? Zatu batako, igual dago zaldi bat, eta eraso, osea, jan dezakete, baina esaten da gazteleraz. El caballo es tabú. Eta da tabu zen, ezin eteke jan zen, jaten baduzu mate egingo dizute urrengoan, esate batako, ez? Eta guztaren zaitazko, tabu, ezin daiteke ukitu. Igual ezin daiteke apartatu ere. Eta nik beti esaten dut, emakumeen kontrako violentziarekin ezin dezaket humorerik egin, ez? Irakurri izan dut humorea, garai batekua zen, karo, ja badut adin bat, eta hoin dela 30 urte kontrakulturarekin denetarik barrazten zen. Ez egoen inongo zeharik, ez? Kontrakultura, estatu batuetatik etorri zana. Eta, karo, punkarekin lotuta, gura zan, zegoen edozen gauza, irakurtzen galtzen nun, eta nik parreiten nun gauza guzikin. Baina gero, kontzientzia hartzen duzu gai batzukin, eta ja, ez duzu parreiten, ez? Eta normala da, vegano batek ez du animalien kontrako violentziarekin, osea... Humorerik egingo. Humorerik egingo, ez du parrerik egingo, normala da. Nik igual bai, baina beak ez. Eta gu, esate batako, oindik ere uste dut dugula nekazarien, ez? Humore egintza hoi, eta, bueno, txerri bat hiltzea, grazioso izan daiteke, baina, ja, jende askorentzat ez da graziosoa. Orduan, ja, tabuak hasten dira agertzen hemen eta... Zure sormen propioan, tabuak badituzu, Miren? Segurazki, baietz. Nik aipatu duzun galderari horrendik erantzun gabe dioten ere buruari, egia da, ze azkenean, da nundik egiten dezun, ze kontzientzikin egiten dezun, zertarako egiten dezun, horren beste gauza daude horrez. Gero daude gaizki ulertzeak. Batzuk petzatzen dute, tabu den gai bat ukitu duzula, eta zu, nik ez dut... Bueno, egian ez da igual gaia tabua dela, igual galdetzen nire buruari, igual badago beste moduren bat gai horri heltzekoa humoretik bestera batera beste zerbait esan nahian, aratago joan nahian, ez, igual oiko humoretik aratago, ez dakit, galdetzen nire buruari. Ez dakit, igual dira esparru batzuk orendikan deskubritzeko daudenak, ez? Nik ez daukat erantzuna adibidez galdera hori. Beste galdera bat egin nahi nizukeena, asko aipatzen nahi gara lanbidea, aipatzen nahi gara egite dituzuen gauzak, egunerokotasuna, baina geratzen zaiz zalantza, ez balego lotuta egiten nahi zaretena orain, egin dituzuen kargo eskolanak, aipatu dugu estero, aipatu dugu eriotza bikoitza, pertsonalagoa direna, baina egon zara ere obabakoaken, adibidez, zuke aipatu dugu, egiten duzuen lana hainbat komunikabidetan, baina baduztute orain gogoa, osea, zeozer pertsonala egin beharko bazten dute, hortikan urrun egongo litzateke. Osea, orain beka marabilloso bat emango balizuekete bakoitzari, badakazute harra barruan momentu honetan zeozer pertsonala egiteko proiektu bat. Nik egingo nuke zinema. Bai? Ni 1.000 milioi euro ematen dizkidazu eta egiten dut pelikula bat. Zea, Alezela Iglesiasek, man zizkioten 1.000 millones de pesetas, uste dut. 1.000 millones de pesetas. Mexikon perdita Durango egiteko. Pintxa,
Eta egin zuen kaka bat, baina ikaragarria, katedral bat bezain handia. Eta nik esaten nuen, mamma mia, nire ematen dizkiate 1.000 milioi pesta? Eta egiten duzu zer ganorazkoa, behintzat, benetan diote, benetan diot. Bai, nire narratzailea sentitzen naiz, eta hainbeste dirukin hartzen duzu, argazki gintzan ibiltzen den, ez? Zuzendari on bat, hartzen duzu, emakumea, hartzen duzu, gizona onenak. Eta zer hona indezakezu, bai, seguro. Gidoilariak, eskori da bestia, ez? Nik egiten dut lan bakarrik. Baina esate batako Los Simpson kapitulu bat egiteko daude 20 gidoilari. 20 gidoilari. Diruarekin, atea berdat zer hona, bai ala bai. Aldez de la iglesia, mesede. Edo zin modutan izango litzateke marrazkia, pelikula bat, marrazkiduna, edo ez. Marrazkiduna, horrek duen lanarekin, ez. Hortarako gaina ditugu, japonianoak. Japoniako jendeak oso pelikula honak ite dituzenak. Baina nik uste dut gauza horietan, ez da lehia, zuk egin nahi baduzu, marrazki bizidunen pelikula bat egin zazu. Baina, niretzat ja badaude hor batzuk oso ondo egiten dutenak, eta saiatu zaite zure unibertsoko gauzak egiten, ez? Hori, zuk benetan ezagutzen duzuna, benetan... Nik esatatako faltan botatzen dut pelikula bat elebiduna, nun agertuko den gure egoera diglosikoa, ez? Protagonistak izango dira euskaldunak, baina bizi dira mundu batean gazteleraz eta frantsesez egitu dutena, Eta, claro, hori ez dizuet, ez? Hor dirua izan behar duzu, zen irabaziak ez dituzu izango. Izan behar duzu dirua hartzeko ere. Baina, bai, zuk zure mundu txikitik aportatzen alduzuna kosmopolitagoa da, seguro. Seguro. Zure kasuan, Miren? Nire kasuan, niri beti obsesionatzen dauen gauza bada lan prozesua. Orduan, obsesionatu edo apasionatzen dauen zerbait. Orduan egia da, zeingo nuke, igual zure antzera, lantalde polit bat bildu, eta lan prozesu, ez da ginduen esplikatu, kolektibo, beste, niri beti asko atraitzen nola bait beste lan mota batzuk, jerarkikoak ez ziren beste lan mota batzuk bilatzea, edo lan egiteko moduak, ez? Eta, holako infrastruktura bat bilatzea, hori duintasunez egiteko. Olako zezertat. Pelikula bat ere gustora, ingo nuke. Bideojoko bat. Bai, pelikula bat, baita ere, modu, ezagit, beste ezoikoa den prozesu bat jarraituaz, ez? Antzerke egiten egun bezala, prozesu kolektibo bat eginez, de repente pelikula bat egitea, ez? Beste sormen prozesuan beste harreman mota batzuekin. Ez horren jerarkikoak, ez horren rigidoak, eta sortzaileagoak, bai. Bueno, hemen, konfluentzia badago, ez dakite inork entzungo den... Zuek lortu finanziazioa... Eta hasiko gara. Bueno, eta baliatuta zuei hitza eman dizuetela, nahi badezue galderarik egin, ja, gerturatzen nahi gara uste dute galderen txandara, nahi izan ezkero, badago hortikan mikrofono bat, okerez banago. Badu galderarik inork? Eta patxirentzat, seguro dukiko dituzuela hor. Kotilleo. Ez duzue kuriositateri. Bueno, jun pentsatzen nahi baizu, bitartean egingo dizuet beste galdera bat. Eta hasi zararen aipatzen kontrakulturaren garaiak eta, karo, zuen ibilbideak ikusita, adin bat badaukat, eta niretzat referentzialak izan diren proiektuak daude, zuen biografietan, ez? Adibidez, Napartheid, edo antzerkiola imaginarioa, ez? Orain, nola horretza dituzute proiektu horiek? Batzutan ematen dit impresioan, galdetzen nire buruari, adibidez, beranaldi berriek, ja, zaila da, existitu diren proiektu garrantzitsuen transmisioa, ez? Eta niak horretzen zorlako proiektu ez, eta esate joa, beranaldi berriek, ez dakit ez, igual. Impresionatze borrek pila bat, Gauza horiei buruz, ez? Igual hola da, ez? Baina zuek... Nei impresionatzeit, segila da igual, zure bizitzan horren important izan den zeo zer, eta momentu batean izan zula bero jartzuna, ez? Antzerki zaleentzako, batean gaur egun hori, gazte jendean inguruan ez dute ezagutzen igual, ez dituzte hainbat lan ezautzen,
ez da ze pasatzen, baina egia, ostra, klaro, denboran aurrea guaz, eta egia da, nik ere nire buruai galdetza jo, klaro, orduan antzerkia edo oso uneko zerbait dela, unean unekoa. Daka euskarririk, Ez libururik, ez diskorik. DVD bat, ez da osari, ez dakit nola esan ez. Eta oso efemeroa bihurtzen dela, eta oain konturatzen naiz hortaz, nola baina denbora bat pasata ez. Bai, eta gure garaian antzerkiola bebiez, izan zen oso Bai. iraultzailea, Bai. eta euskaraz egiten zuen, baita gazteleraz ere, Bai, bi eta bertsio lengua egiten imota, zituzten. eta, epa. Ondo. Eta nik ikusten duanean jende berria sortzen, Bai. batzutan ez, jo, impresioa ez ote dute sentitzen beti utxetik azten egongo bali bezala, edo ez zer egon ez balitz bezala lehenago, ez? Bai. Eta pena ematen di Nire pixkat. kristona, bai. Bueno, gaur egun ere gauza potenteak daude euskara, ze zuek egiten ari zaeten lana metro kuadrokarekin, besteak beste, eta nik uste dut gazte jendeak ere baitula erreferentzia anitzak antzerkian ere bai, ez? Baina bai, nire pena emateit, igual apego personal bada baita ere, ez? Afektiboa, baina... Eta zuk baduzu apegorik, edo zentzu horretan... Bueno, nik sorpresa hartu dut, zen betatzen nuen ja adin honekin, eta ja egindako lanagatik gaztiak, torriko ziela gero, bueno, ni behintzat, baina marrazkilari handiagoa dira gaur egungo gazteak esate batako Jose Bizki batek egiten duena da oso ona. Eta pegatzen nu, zakit zergatik, ateako zituztela nire pertsonaiak urkatuak, edo pixa egingo zutela nire pertsonaien gainean, bakizue gazte provokatiboak etorriko ziela. Bueno, dira maitagarriak, ikusten zaituzte kalean, eta joten gara kafe bat hartzera, eta egite ditugu azkariak. Bai, osea, eta alde horretatik, nire adiskide batek esaten zuen bezala, kontatu nionean hau, esan zian, eske zuek bidea egin duzue. Eta, bueno, egia da, haizu, gauzera itortzen digute, ez? Bidea egin dugu, bai, egia da, egin batean. Eta gero Naparjei kontuarekin, datorren urtean betetzen dira 30 urte sortu genula Naparjei. 30 urte. Animoia. Normala da, gaztiak ez ezagutzea. Ezan bar dituzte behintzat, 35 urte, zen, 40 ezagutzeko, gogoratzeko behintzat. Baina, 18an egin barko genuke zeo zer importantia Iruñan, hizkuntzaren inguruan, zen 30 urte pasatu dira zonifikazioa egin zutenetik. Eta Nafarroan indarrean segitzen du zonifikazioak bere ondorio txar guziekin. Euskaraz edozen gauza eskatzen duzunean esate dute, ez baina ez da ofiziala, zonifikatua dagoenez, ez da ofiziala. Eta beti daukate aitzaki hori zonifikatua gaudela. Apartheiden beltzak zonifikatua zeuden bezala, igual, Napartheid. Eta ez dakite, igual, datorren urteako inbarko genuke zeo zer Iruñan importantia, eta lotzeko, oain dela 30 urteko hildo ura, gaur egungo, eta ura ezagutu ez duten gazteekin. Bueno, behintzat, hor, Euskarria egon badago. Eta oaindik azaldu daitezke gutxien espero ez dunean Naparjeiden aldeak han eta hemen, ez? Bai. Eta gaina, bueno, nik Naparjei sortu nuen Asiskorekin, baina ni beti prekario izan naiz eta ibiltzen nintzen ostalaritzan, osea lanean, eta gero jaz nuen segitu Naparjeiden, ez duen deus ere marraztu. Temeon aurretik bai gehiago. Bueno, kontu, naiz eta ni horrez egon, edo igual horregatik, oso gauza interesgarriak egin zitu Naparjeide. Eta genero kontuan esate bateako, genero kontuan, gogatzen naiz, egin zutela aldizkari bakotxakin, ispilu txiki bat banatzen zuten, emakumeek ezagutzeko bere alua eta azalpen zientifikoarekin zer, eta nun zegoen zer, eta esaten dut, bueno, gau, gara irantzaileak esaten dut, bueno, gu, beraiek esaten dut, ez da, meritu da nirea. Eta, bai, edo Asiskok egin zuen poster bat homosexualitatearekin, eta, bueno, bai, oso iraultzailea ginen, bai. Zuk ezagutzen zenuen Naparjeit? Ez. Ez? Karo, normal. Eskagazteagoa zara. Gaztia da. Baina, imaginatzen dituztute horrelako proiektuak egun internetik gabe? Antzerkiola imaginaria bezalako konpainia bat, edo horrelako lan bat, claro, aigara aurre internet garaian, ez? Ahoz eta eskuz-esku zabaltzen zirenean proiektuak, ez? Ja, ematen duela... Ez zela existitu sekula. Eta kilometroak egiten. Zer, karo, iparraldekoek, jakin zezaten zer zen Naparjeit,
kotxe bat hartu behar zenun, eta ara joan. Imaginatzen dituzute zuen oraingo proiektuak internetik gabe? Edo... Nik internet gabe ez dut deusera imaginatzen, benetan. Ez que internet, ja... Nik uste dut ez dela eroriko, pero dut. Ja, biziko gara beti internetekin eta internetekin pentsatu behar ditugu, dena. Bai, hori segurazki bai ez. Nik imaginatu aldet, ez dut ikusten binkulatuta hilala biziko modu batean, baina ados nago zurekin, hori ala izango da. Atzera bultarik ez dago. Gero baita ere, egia da, internet ez dela izan behar, gure betiko eguneroko minutuko kontu bat, ez? Osea, hartu behar ditugula opor digitalak baita ere. Baina hor dago da beti. Azkenian baita ere publizitate aldetik, hombre, evidentemente informazio asko eskura dakazu, eta hortik iturri asko edan ditzakezu internetetik, baina egia da guri, ze publizitatea landu aldera, igual, herramienta hori dela, ez? Sakondo daitekela pila bat gai hortan, internetaren gaian, klaro. Nik ikusi dudan antzerki obra honena, ikusi dut interneten. Oa, zuzenian izango zan, ja? Ja, Tiobania, baina bakizu Tiobania zein izaten dudan. Ez dakizea zein da pelikula bat, eta di aktoreak, eta badakizu aktoreak diela, eta daude hitz egiten, ze moduz, gaizki etorri naiz, ataskoa zon, eta momentu batian, azten da antzerki obra. Baina ez dut esaten guain azten da antzerki obra. Nik dakidala, hori daukat gogoan. Eta da flipantea. Tiobania en la calle 42. Bai, horako zuzer da. Eta pelikula edo teatro grabatua? Da pelikula, baina antzestua, da antzerkia, baina da oso bolita. Eta baita ere badu bere, pasatzen denean ordu bete, hartzen dute bokau bat, ardoakin, eta hola mokau bat. Eta gero segitzen du obra, baina ez ara teatzen, segitzen duzu intensidadearekin, da pasada bat, oso ona. Baduzue galderarik inork, venga, animo. Oso nahi. Nik sortzaile gaztetzat zaitxuet, baina apur bat aspaldiko proiektuek aipatu duzu, ez da pixkat adinan aurrera hoiezela edo, broma pare bat eta bai. Eguneroko prentzan egiten duzu lan batez be, Patxi? Bai. Zukantzarkix eta ula gainien, transmisioi aipatu dugu, hori belaunaldi gaztia, edo gaur egungo gaztikin ez dakinik. Antzarkixen ikusten duzun osasuntzu edo gabezixa edo bai lanbidien, bai publiko poltzaldetik. Da Patxi pestakit Josebizki eta aipatu dauz. Badau hor jente bat oso lan interesanti gehitzen, baina ez dakite arretaldetik naparjeit aldizkari bat zan. H28 gero duela gutxi satirikoan be parte hartu dozu, hori zarera begire egonda eta uste dut... Bai, bertan bera utzi dugu. Itxi dozue. Baina prekaritateagatik, ez? H28ekin inork ez zuen kobratzen. Eta egon bargara egunero lanian kobratzeko. Beste gauza batzutan. Ordu, epeak iristen ziren eta jo, banik ez dut astirik egiteko deus ere ulertzen. Hori da, proiektu eskutan baina jendea badago. Egin genuen dela gutxi gazteekin bazkari bat Iruñan, eta, bueno, asizko eta bitjok garai bateko gara, baina gainontzeko dena gazteak eta oso onak. Horregatik esate nuen Nacho de Feliperena. Sortzaile ez ari zara, baina publiko aldetik zer nola ikusten duzu, kontua? Ikusten duzu badagoela komiki edo lehen gehiago gutxiego ez dakit, jende gaztie. Hori da egitea, hau bezala. Nigo batzen naiz, etorri nintzen lehen aldian, Eliz arkupetan zegoen hau. Eta geroztik zenbat gauzak egin diren, eta jendea etorri da, ez? Osea, kalkultura egin einean jendea hurbildu da. Zen gara hartan oso jende gutxi zegoen, eta material gutxi zegoen baita ere. Gaur, etorri gara kotxean hitz egiten komikei buruz, eta komikia euskaraz, atea dia urten inoiz baino gehiago uste dut 21 izan diela. Eta Euskal Jaurlaritzak esate batako jarri ditu 5 beka, egiteko urtero 5 lan, eta, bueno, horrekin, holako gauzakin barria. Eta gero, jendea torriko da. Pentsa, gaude Frantzia onduan, dagoela kriston kulturak komikiarekin. Frantzia onduan gaude. Eta hemen, hortan funtzionatu gu Espainia bezala. Komiki 0. Eta oso arraroa da.
Nik antzerkian adibidez bai ikusten dut, jo, hainbat bide egiten ari direla, baita ere apur bat publikoa sensibilizatu ala eta publikoari antzerkia hurbildu ala, beti dago gazte jendia indarrez datorrena. Eta nik uste dut gaur egun anistasuna handia daukala baita ere Euskal Antzerkian bakoitzak bere referenteak aurkitu ahal izateko. Eta gehiago izan daitezela, baina hor badago herriz herri hainbat antzerki amateur talde asko dago, nik uste dut hor zakit hainbat Adel egiten da Aulestin, zestoan ere antzerki taldea daude, Ondarrun ere bai hainbat lekutan non hurbiltasun bat ere eta grina bat sortzen da ofizialekiko, ez? Beti ere bide badago hornitu beharreko izugarri, lehengoan aipatzen genuen baita ere hori ez, eazeren lanare hor dago, apur bat nola bultzatu hori dana, nola bultzatu lanean dauden talde berriak edo ez dakit beste estruktura bat dauzkagun taldeak nola bultzatu ikusgarriagoak izateko, horre publizidadearen mundua pasada bada, ze igual antzerkiare da apur bat seme pobrea publizidadeko gurein harriagan ibili gara, obabakoak egiten, eta nik ez dugu, enekorekin ibili gara, mano a mano, eta izan degun publizidade kanpaina zoragarria, nik hori ez dut bizi inone. Eta batean, ematen du pelikula bat itxena egiala. Eta ikustezu, ze geizki oituta gauden baitare, antzerki egitea aldera, ze gutxi publizitatzen den, ze gutxi sartzen den, gaur egun batian, o nola, eskizugarrizko lan ederrain dute publizitate aldetikan, ez? Eta orduan, konturatzezea, beste kasu guztitan ze umezurtz gauden. Eta, klaro, hori zubi bada, baitare jende informatzeko, jendea ezitzeko, jendea sensibilizatzeko. Baina hor, ez dakit ez, erramienta asko erabiltzen dugu, edo antzerki lan bat egin da gero foro bat egin, jendearekin hitzein, kontatu nondik sortzen dan, liburuak atera, non prozesuak agertzen diran, ez? Jendearentzako ere hurbilagoa izan dadin, eta grina hori pizteko, ez izateko ez dara gure lana gauza burbuja arraro bat, ez? Artisten pedrada hori, ez? Azkenean, ez? Azkenean humanidade beretik ateratzen den beste zerbait dela, ez? Eta orduan, sensibilizazio lan hori badaude, nik uste dut bideak hasita, baina hornitu inber dira eta lehenko guren aipatzen genuen bezala, behar dugula instituzioen laguntza eta babes hori ezinbestekoa dela, klaro. Ze bestela modu prekario baten lanean ibiltzen garela, ez? Behintzantze jate, berbetan zabizena entzunde, eziketaz gabizera, nolabait, ez? Bai, eziketan, klaro, arteak ere ze leku dauka, kulturak ze leku dauka, txiki-txiki garenetik, ez? Hor dago, emateko asko iteko da, hori ere apasionantia da, ez? Ez dakit. Zuek, nahi diozue elkarri galderaren bat egin? Ez. Oain pasatuko dugu Ni galdetu jot. Zaskia pasatuko dugu, mezan bezala. Zu bai? Ni galdetu jo, lehen. Galdetu diozu. Bai. Zer galdetu diozu? Ber trazuak inda, ber nola biltzen zinean da... Eda bai. Zerekin? Esan dizu nola, zure burari baimena ematen zenion, Bale, bai. trazu desberdin bat bilatzeko, edo marrazteko modu desberdin bat. Galdea bat ingo izut. Zuk Shakespeare irakurtzen duzu? Ez asko. Shakespeare irakurri izan dut, ez oso ona da. Baina irakurri izan dut lanak heldu ala. Hori... Ez, nik esaten dut hau zen, nik gazte nintzen nian esaten duen, baina, zuzendari batek zeiten du Shakespeare obra batian, ez? Hor dago, egin da Mirabider, Hamlet, beti igual, ez? Baina, gero ikusi dut, bajuitzak hartzen du. Bai. Ematen dio idar gehiago honi eta besteari kendu, eta orduan, beste mezu bat. Bai, eta gaina oso polita da, zuk testu bat hartzen dezunean. Bukatuko dut. Barkatu, bai. Eta horregatik esaten dizu, zen nik irakurtzen dut, eta kontatzen naiz, irakurtzen dudala oso plano, ni ez nahi zuzendaria. Orduan, niretzat da, baina antzesten dutenia, esaten dut, Baina gaztea ginean baitare, igual literatura klasetan daula, iten genitxun, poeman, analiziz, poemak eta literaturako ipuiak, eta netzako oso fascinantia da, naiz eta testu baten aurrian jartzean ean, naiz zuzendari ez izan, deskurritzen zua zela, guk aktoriok lan hori egin behar dugu, apur bat testuaren lana ulertu zarian kontatzen une bakoitzean, eta fascinantea da, nolabait jutea deskurritzen historiaren nondik norakoa, horratzean gorretzen dana, intentzioa zaria kontatzen, garaiarekin nola resonatzen duen da gauza pila bat, ez? Eta da, nolabait, jeroglifiko bat aurrean izango bazenu bezala, eta nola jun hori dana destripatzen. Eta gero zure buruarekin resonatzitu, garai batek, garai aspaldiko, ez da izen bendeko lan batek, resonatzen du primeran gaur egungo hainbat bibentziakin da, hori ederra da.
Bueno, beste galderarik ez badago, espero dezagun, aipatu duzun resonantzia hori zuen lanarekin ere luzea izatea. Badago beste galderarik. Uste dut, egon garera tartetxo bat, ondo baderitzuzue, maitutzat emango dugu, mila esker. Zuei, eskerrik asko etortzeagatik. etortzeagatik.